Arratzalde hon danoi, urriko oiko plenoarekin hasiko ginake. Aurrera, Kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntu da irailaren 25ko eta urriaren 23ko akten onarpena. Konforme zaete? Bai. Baho batez, onartuta geratzen dira. Bigarren alkatearen jakinarazpenak, ez daukazu esar. Bale. Hirugarrena, Bergarak udalaren eta Mariaren Lagundia ikastolaren arteko hitzarmena patioa eta gimnasioa erabiltzeko. Eskola orduz kanpo udalak erabiltzeko aukere izango luke instalazioiek edo herritarrek, hobeto esan, eta patio herritarrek. Eta proposamena da hitzarmen hori onartzea, udalak 1.000 euro aportatuko lituzke 11 hilabetetan, eta proposamena da hitzarmen onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, ordainsariak handitzeko proposamena. Proposamena da, eudelen gomendioari jarraituz, soldatak beste 0,5 bat gehiago igotzea. Igoera honek eragineko luke urtarrilaren batetik. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. 2024ko herri barruko taxi zerbitzuen tarifen onarpena. Proposamena da, bertan kuadroan azaltzen zaizuen tarifak onartzea eta erabaki honen berri Euskadiko Presioen Batzordeari eta agitasi ematea. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Seigarrena, da besterik gabe jakinean geratzeko, EAJ Uda taldeak antolakuntza batzorderako izendatutako ordezkariaren ordezkoen aldaketaren berri ematea. Beraz, antolakuntza batzordeko titularra Mikel Lete izango litzeke eta ordezkoak Martin Etxaniz, Joseba Elosua, Irune Galarraga eta Kepa Sebal. Besterik gabe jakituna izateko. Zazpigarrena, 2023ko urriaren 4an, Zubillaga Iltegia SL enpresako udalaren ordezkariaren ordezkoa izendatuz emandako dekretua baieztatzeko proposamena. Dekretu horretan, Ainhoa Lete ordezkariaren ordezko izendatzen zen Gorka Artola. Dekretu hori baieztatzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 11 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Zortzigarrena, Deba Oieneko mankomunitatean eratutako batzorde informatzaileetarako Bergarako udaleko ordezkarien izendapena. Proposamena da, jadanik Gorka Artola kontu eta ogasun batzordearen ordezkaria izango litzeke eta batzorde burua, eta horrez gain, ingurumen batzorderako izendatuko litzeke personal batzorderako Ainhoa Lete eta garapen ekonomiko eta turismo batzorderako Ainhoa Lete. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Bederatzigarrena, Bergarako indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta emateko erakundeen arteko koordinazio eta arretarako tokiko bigarren protokolaren onarpena. Proposamena da protokolo hori onartzea. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. 10garrena, Barkatu, hitza hartu nahi.
Bakarrik aipame bat eitxean nahiko ginuke. Gaurko plenoan izan be, Bergaran indarkeria matxistaren biktimak diren emakumei arreta emateko erakunden arteko koordinazio eta arretarako bigarren protokolua onartu da. Izan be lan luzea izan da, eta erakunde desberdinekin elkarlanian indakua, baina emankorra esan geinke. Baina tamalez, oraindik be beharrezkoa. Izan ere, matxistaren ondorio. Eta protokolo honekin, emakumei erreparazioa eta laguntza eskaintzeko konpromisoaz gain, nola egingo den ibilbidea be zehazten da. Eta guk EAJ-tik esaten nahi dugu, horregongo garela ibilbide horretan behar den bakoitzean. Besterik gabe. Hamargarrena, Eudeleko batzorde eragilearen adierazpena Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren 435/2023 epaiari buruzkoa onartzeko proposamena. Adierazpen proposamen hori honakoa da. Eudeleko batzorde eragileak gaur Euskadiko Udalen Elkartearen egoitzan egin duen lehenengo bileran alkateek jarraian datorren adierazpena onartu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak eman berri duen epaia dela eta. Epai horrek 179/2019 dekretuaren zati bat baliogabetu du. Euskadiko toki erakundei buruzko legeak aitortutako euskararen erabilera instituzionala eta administratiboa garatzeko. Ondorioz, alkateek hau adierazten dute. Bat, aurretik, Konstituzio Auzitegiaren epaian egin bezala, Eudelek berretsi egin du Euskadiko toki erakundei buruzko legearen defensa, udal autonomiaren eta tokiko erakundeen eskumenen bermatzaile gisa, zehazki euskararen esparruan. Legea ezinbestekoa da Euskal Udalek euskararekiko duten konpromisoa eta Euskal Udalerrietan euskararen erabileraren sustapena gauzatzeko herritarrekin duten hurbiltasunetik abiatuta. 2. Eudelek uste du epai berri hori toki autonomiaren aurkakoa dala eta hizkuntza arloko udal eskumenen garapen osoa mugatzen duela. Eudeleko batzorde eragileak bereziki larritzat jotzen du euskara erabilera normal eta orokorreko zerbitzu eta lan hizkuntza dela aintzat jotzen duten dekretuaren artikuluak baliogabetzea. Funtsezko beste artikulu batzuk ere deuseztatzen dira. Hala nola, kontratazio publikoan euskara baloratzeko aukera ematen dutenak, edo udal jarduerak euskaraz egin ahal izateko hizkuntzan plangintza ahalbideratzen dutenak. Alderdi horiek eta beste batzuk funtsezkoa dira herritarrek beren hurbileko administrazioarekin harremanetan jartzeko hizkuntza ofiziala aukeratzeko duten eskubidea bermatzeko. 3. Udalek hizkuntza ofizialak ahoz eta idatziz erabiltzeko irizpideak ezin ezartzea, ez barneko, ez kanpoko mailan ere, oztopo da toki erakundeen funtzionamenduan eta are kezkagarriagoa euskal herritarrei ematen dizkieten zerbitzuetan euskararen erabilera normalizatzeko. Kaltetuenak euskara gehien erabiltzen den eta ohiko hizkuntza den udalerritako herritarrak dira. 4. Adostasun politiko eta instituzionalak eta euskal gizartearen elkarlanak euskal hiztunen komunitatearen bultzada borondateagatik euskararen bizitasuna indartzea ahalbideratu du gure herri eta hirietan. Eudeleko egungo egoera balioan jartzen du estatuan eta Europan hizkuntza koofizialen erabilera erraztekurratzak egiten ari baitira. Eta hori horrela, guztion artean eraikitzen joan den legeriaren bidez hizkuntza eskubideen garapenean aurrera egiten jarraitzeko erronka eta aukera baita. Adierazpena onartzen aldeko botoak, aurkakoak, onartuta geratzen da 16 aldeko botokin eta bat aurkakoa. Boto azalpenik edo? Noain, eskara eta galderen puntura pasa baino lehen, beste bi gai aztertzea proposatzen zaizue. Bata, UEMaren adierazpen proposamena baigin gai berdinaren bueltan, eta bestea, Zubilagako hiltegian ordezkariaren eta ordezkoaren
aldaketa. Gai horik aztertzearen aldeko botoak? Baho batez hori onartuta gaiak aztertzen joango gara. Lehenengoa da, lehen esan dian bezala, UEMaren adierazpen proposamena, oldarraldiaren aurrean euskararekin bat izenburua duena. Eta bere edukia honakoa da. Egun hauetan jakin dugu Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu egin dituela Eusko Jaurlaritzaren 199/2019 dekretuaren hainbat artikulu. Uda legeak garatzen du dekretuak eta hizkuntza ofizialen erabilera arautzen du. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak uztailean uda legeari buruz emandako epaiaren ostean dekretuaren aurka egin du berriro Auzitegi Nagusiak, beste 2 epairekin. Epai hauek euskararen ofizialtasuna bera ere zalantzan jartzen dute, askotan uda legeak arautzen ez dituenak ere aurrikusiz modu prebentiboan. Eusko Legebiltzarrak konsensu zabalarekin onartu zuen epaitegiek baliogabetu nahi duten uda legea, eta azken inkesta soziolinguistikak ere argi erakutsi du gizartearen gehiengo zabal batek babesten dituela euskararen normalizazioa helburu duten politikak. Beraz, epai hauek euskararen biziberritzearen aurkakoak ez ezik adostasun sozial handi baten kontrakoak ere badira. Azken batean, herritarren eta udalen erabakimena jartzen dute auzitan. Horren aurrean, honako adierazpen hau egin nahi dugu Bergarako udalak. Bat, kezkaz eta larritasunez hartu ditugu euskararen indarberritze prozesuaren aurkako azken epaiak. Guztietan berbera izan baita norabidea. Epai hauek traba dira urteotan euskara sustatzeko bidean adostasun handiz eraiki den orubearentzat. 2. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaiek bete-betean eragiten diete UEMak eta bertako kide diren udalek urte askotan jorratutako lan ildoei. Hizkuntza plangintzari, kontratazioari eta euskara lehenesteari adibidez. Bergarako udalak helburu nagusien artean du udalerrian euskara normalizatzea eta herritar guztien hizkuntza eskubidea bermatzea, eta sententzia hauek oztopoa besterik ez dakarte. Hori jarri baitu ezbaian auzitegiak, euskararen normalizazioa. Euskara lehenestearen aurka egin du gaztelania minorizatutako hizkuntza aurrera bidera eramatea da eskubide guztiak bermatzeko. 3. Sententzia horiek bereziki eragiten diete udalerri euskaldunei, horietan ari baitira hartzen euskaraz funtzionatzeko neurri gehien. Hori oztopo bikoitza da euskararen indarberritze prozesuarentzat. Batetik, galga jartzen diete euskara normalizatzeko neurri aurreratuenei, eta normalizazio prozesuak badauka horren premia. Bestetik, euskarak indar handiena duen lurralde eremuei eragiten die, eta gune horien premia gorria du euskarak. Udalerri euskaldunek ezinbestekoa dute lege babesa. 4. Udalerri euskaldunetan hainbat arlotan aurrera egin du euskarak hamarkada hauetan, baina oraindik bada zertan eragin. Udalean bertan ere urrats handiak egin ditu euskarak, eta gaur egun zerbitzu hizkuntza ez ezik lan hizkuntza nagusia ere bada euskara. Horretan jarraitzeko asmo sendoa du Bergarako udalak, eta aurrerantzean ere martxan jarriko ditu bere esku dauden neurri eta plangintza guztiak. Euskara da gure udalerriko hizkuntza propioa, eta hori sustatzen jarraitzeko konpromisoa dauka udalak justiziazkoa Eta hori sustatzen jarraitzeko konpromisoa dauka udalak, justiziazkoa da. 5. Udalak asmo hori garatu ahal izateko ezinbestekoa du lege orube sendoa. Hortaz, Bergarako udalak dei hau egin nahi die lege araudia garatzeko eskumena duten gainerako erakunde guztiei. Norbere eskumenetik eta elkarlana oinarritzat hartuta, urra dezagun bidea euskararen indarberritze prozesua lege babes sendoarekin hornitzeko. 6. UEMak bat egin du Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4an Bilbon antolatutako manifestazioarekin, eta epai hauek beste arrazoi bat jarri dute kalera ateratzeko.
Euskararen aurkako oldarraldia eten egin behar da. Horregatik, UEMako kide den heinean, euskararekin bat egiteko eta Bilboko mobilizazioan parte hartzeko deia egiten die Bergarako udalak herritarrei. Adierazpen hau onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 16 aldeko botokin eta 1 aurkakoa. Ahora, Mikel. Azken hilabetetan eman dien epaiak uste dugu oso larriak diela, zeren Eusko Legebiltzarrean onartutako udal legearen kontrakoa baitira. Epaiok udalen autonomiaren aurkakoa dira eta udalen hizkuntza eskumenen garapen osoa mugatzen dute. Idatzitan esaten dan bezala, ezta? Eta guretzat hori oso larria da. Azkenian, Bergarako udalean bertan, esaten da bezala ere, pauso handiak egin dira, euskarak eta horretan jarraitzeko konpromiso hartzen dugu. Euskararen biziberritze prozesuaren inguruan erekitako adostasun zabala eta herritarren eta udalen erabakimena jartzen dute auzitan, eta guretzat hori ere larria da. Eta baita ere nahi dugu aprobetxatzea herritarrak animatzea datorren larun batean egingo den manifestazioan parte hartzeko. Nik igual, eta adostasun politiko eta sozial uste oso zabala dela, baina herrira ekarriko nuk, eta uste dut importantiala esatiaz, Bergara bezalako herrixak tamainan eta egoera soziolinguistikoan ez gala asko, UEMan herria undixa marrak ganak esku batekin kontatzeko bidean ongenke, eta alako epaiek eta norantza judizialak ez da bela bape laguntzen zentzu hortan. Udalerri honek eta udalak bereziki euskaraz funtzionatzen dago azkenengo 3-4 hamarkadetan sekulako lan indalako horretarako eta horretan atzera pausak emoteko arriskua egon leikela. Eta desde luego gure aldetik eta argi geratu da moduan adostasun politiko oso zabalarekin ahalik eta danak ingo ditugula Bergaran eta udalian bereziki euskaraz funtzionau eta bizi ahal izateko. Kaixartena eskampo bigarren gaie da Zubilagako hiltegia esela enpresarako ordezkarien aldaketa. Ordezkari titularra Gorka izango litzake, Gorka Artola, eta bere ordezkoa Ainhoa Lete. Proposamen horren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Eta azkena eskara eta galdera. Bukatu zate emongo urriko pleno hau be.